Aizu, Enrique Maia alkate izatera iritsi zenetik 2 urte pasa direla. Eta horrekin batera, ostiral honetan hiriaren egoerari buruzko eztabaida egingo dute osoko bilkuran. Hiria nola dagoen? Ea, ikus dezagun. Zer egin dute Maiak eta UPNek 2 urte hauetan? Ezer berririk ez. UPNren udal gobernuak diru xahuketan aurrera jarraitu du. Osoko bilkuretan oposizioak lortutako adostasunak bete gabe jarraitzen du ere. Euskara baztertzen jarraitzen du. Eskandaluak eta ustelkeria susmoak mahai gainean daude. Beraz, ezer berririk ez. Barzinak egiten zuen gauza berdina. Iruñak alternatiba behar du. Baina ez edozein alternatiba. Alternatiba horrek hiritarren parte hartzea oinarri hartu behar du. Eta nola ez, herri mugimenduak eta elkarteak oinarri izan beharko ditu ere. Izan ere, auzotarrak eta elkarteak baitira beraien beharrak hoberen ezagutzen dituztena. Eta alternatiba aurrerako eta soziala eraiki nahi badugu guztion artean izan beharko du. Eta elkarlana instituzioetan ere klabe izango da. Horregatik, EH Bilduk oposizioarekin zubiak indartu nahi ditu. Ekimen eta programa alternatiboak aurrera eraman ahal izateko. UPN-erekiko alternatiba akordioen bidez eta elkarlanaren bitartez etorriko da bakarrik. Eta horretarako guztiok gara beharrezkoak, inorez dago soberan. Horixe da EH Bilduren helburua, Iruindarren eskutik alternatiba sozial eta aurrerakoia eraikitzea. Eta lehenengo urratsa Iruñaren egoera hausnartzea da, baina ez bakarrik udaletxean, baita udaletxetik kanpo ere. EH Bilduk politika beste modu batean egin nahi duelako, instituzioetan bai, baina baita kalean ere. Hitz egin dezagun Iruña, guztion Iruña.